Arratiarrak 33 partidu jokatu ditu orain arte, 21 hasieratik, baina osorik 7 baino ez. Izanik aurten igual konfiantza gehiago daukat eta beste guztia ondo dagoenez, espero dut lan jarraitxe eta hortan behar egiteotez, aste guztietan ondo egoteko eta espero minutuak jarraitzeko ez. Beñatek esan du orain asko gozatzen ari dela, denboraldi ona delako eta taldeak ere maila ona ematen duelako. Oraingo arrakastaren gakoa defentsa sendo batekin hasten da. Atxean eta defentsan serio izitan eta horrean gure okasioak egiten eta golak sartzen eta horik ez egitea ezer eta gure etxean holan fuerte segidu behar dugu. Datorren larun batean Atletikek beste 3 puntu eskuratzeko aukera ona du San Mamesen Almeriaren kontra. Garaipen horrekin taldea goiko postuei begira jarri liteke. Larun batean irabaziz gero, 5. garaipena jarraian izango litzateke. Atletikek duela 30 urte lortu zuen marka hori azken aldiz. Osasun auziari begiratuko diogu orain, badakizue bata bestearen atletik datozela albisteak kontu honetan, eta atzoko albistea Txuma Peralta espetxetik atera zela da ikusten ari zarete momentu hori irudiotan. Fidantzarik gabe atera da espetxetik, 9 egunen ondoren, epaitegietan, joan etorri ugariko goiza izan zen atzokoa, Fermin Otamendi epailea deklarazio gehiago hartzen aritu baitzen. Eta pilotan bukatu daia da binakakoaren 13. jardunaldia garrantzi gutxiko neurketarekin. Izan ere, Tolosako Beotibarra frontoian, Retegi bi Rezusta eta Urrutiko Etxea Beroiz bikoteek indarrak neurtu zituzten atzo. Alegia, txapelketan aurrera egiteko batere aukerarik ez duten bi bikoteek. Azpekoek lortu zuten garaipena, 22 eta 15, 5. Retegi bi Rezusta bikotearentzat ligaskarako jardunaldi baten faltan, 4. tokirako lehiak hor segitzen du. Espainiako egunkariek Banco Madrid dute azaleko protagonista, Euskal Herrikoek berriz hainbat gai. Udal hauteskundeak, kartzela politika eta ustelkeria salaketak. Sanz salatu du Kontuzek osasunaren zorra puzten utzi zuelako. Nafarroatik abiatu du berriak astearteko kontakizuna. Argazkia Israelgo hauteskundeei buruzkoa da, lerroburuak dio Netanyahu hautesleen probaren aitzinean. Garak bidegi aferarekin ireki du gaurkoa. Bidegik AP bateko 88 partidarengatik gehiago ordaindu zuen Bildu diputaziora iritsi baino 6 egun lehenago. Argazkian Markel Olano eta Eneko Goia atzo ikerketa batzordean izan ziren. Editoriala ere gai honi eskaini dio, frogaren zama. Gorroñok Eusko Alderdi Jeltzalearekin batera Gernikako udalerako zerrenda bateratua adostu du. Hau da Deia egunkariaren lerroburu nagusia 5 zutabetan. Azpititularrak dio Maria Uribe jeltzalea 2. izango dela zerrendan. Irudian, Alondegia alkate ohiaren izena jarri diote, Deiak dio azkunak jada Alondegia koroatzen duela. Elkorreoren lerroburu nagusiak dio Langraiz bideko presoen 2 herenak aske direla jada. Isabel Nijab jantzi azpian sartu zen bilbotarra, hori dio argazkiarekin batera doan lerroburuak. El Diario Vasco Realaren atzoko partiduarekin abiatu da. Getaferen aurka irabazi ondoren, harridura ikurren artean dio, azkenik. Azpimarratu duen beste albistea hau, Ertzaintzak prebentzio plan bat eratu du, pentsiodunei egindako lapurketek gora egin dutelako. El Mundok Madrilgo bankuko aferarekin ireki du. Kotinotarrak eta Madridarenako Flores anaiak ere ikertuak. El Paisek ere gai hau du abiapuntu. Finantza agintariek blokeatu egin dituzte Andorrako bankuaren filialeko aurrezkiak. Argazkian, bankuko bezeroak euren aurrezkiak atera nahian. Pellorizar. Egunon. Euskal Gertasunako idazkari nagusia noski. Hori da. Eta Gernikati datorkigu albistea. Zekit ardura, zein da momentu honetan egoera alderdiaren barruan? Ardura, zalantzari gabe alkate izan dan pertsona batek horrelako erabakia hartzea, ez da izaten erresa asumitzeko, ez da, eta kudeatu beharrekoa da. Urruneko egunetan kudeatu beharreko gai bat. Aztertu beharreko, aixeri gaitezen eta azter dezagon beraz gertatzen ari den guzti hori izan ere, Jose Mari Gorroño ez da edonor, noski, izenez eta izatez eta oi hartzunez eta hitzeraz, noski, eta bart erabakia hartua dute Eusko Alderdi Jeltzalearekin plantxa batean, zerrenda bakarrean joango dira, Jose Mari Gorroño bera, Eusko Alkartasunako izandako akoren artekoan eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, erabaki potoloa bada.
Bai, potola da, eta egia da, ez esperotakoa, baina argi ikusten da, printzipioz, bere egunean EH Bilduen baitan eta Euskal Alkartasunak onartutako erabakia, edo hartutako erabakia, zuzena izan zela. Azken finean, askotan esaten da, zer gertatzen da, alkateak berak herriak erabaki behar du, eta alkateek izan behar dute bere ibilbide propioa, eta ez da, guretzat guk egiten dugun irakurketaren baitan, egia da, erregintza dela alkateen lanik, zentralen artean zentralena, baina guretzat ere oso garrantzitsua da udal erakundeek bai naziogintza mailan egin behar duten lana, eta are gehiago Euskal Herriak proposamena botatzen dugunean estatugintzarako ere egin behar duten lana. Eta zentzu horretan, pertsona batzuekin errazagoa da beste batzuekin baino, azken finean herri mailako ikuspegia, nazio mailako ikuspegira bideratu behar delako, eta Gernika baten hori ez da erraza izan, eta uste dugu orain, EAJarekin akordioa lortu izanak adierazten duela ikuspegia, geneukan ikuspegia, irizpide nazionalak izan behar zituen ikuspegi hori, ez zuela bat egiten Jose Mari Gorroñok, beraz, bere autua da, guk uste dugu beste bat daukagula. Alaren nolabait iragarriago bat zegoen, ez da? Ez dakiguna bintzat, Euskal Alkartasunaren herriko batzarrean, Jose Mari Gorroñoren autuaren aldeko autua egina zegoen, eta hor talka bat zegoen zuzendaritzaren, eta zuzendaritzaren eta herriko batzarraren artean. Kasu hortan, herriko batzar horri ezarri behar zitzaion diozu nolaiteko autu orokorrago hori, aukera orokorrago hori? Hombre, etxe barruan bakoitzak bere arau propioak esate ditu, eta konkretuki Eusko Alkartasunan, bertako militantzia osoaren artean, adostutako arauen artean, argi eta garbi agertzen dena da, beti ere herri mailako erabakiak kontutan izanik, nazio mailako erabakiak lehen etxiko diala, ero izango dutela. Hortaz, nazio mailako egiturak, eta ez horren beste zuzendaritza, baizik eta batzar nazionalak dauka beti ere herri mailako zerrendetako azken hitza. Zergaitik, lehen esaten dintzunako, erregintza oso lan garrantzitsua da, azkenean erlazioa pertsonekin bertan egiten delako, baina guretzat nazioegintzarako ere badaude udaletxe egina eta estatugintzarako ere omar dira. Beraz, esparru guzti horiek ikusten dituen pertsonekin lan egiten saiatzen gera, eta batzuekin zailtasun gehiago goten da. Ez da, Gerrikakoa nolabait daukazuen zu txiki daundi bakarra, Muskizen ere bada beste egoera berezi bat, Riantxo alkate izan dakoarekin, hain justu, okerrezpanago, Eusko Legebiltzarraren zerrendan joango dalako, eta zerrenda buru bezala gainera okerrezpanago, beraz horre badago IES bat, esan liteke IESa dela? Gertatzen da, Riantxoren kasua legealdi osoan zehar ikusten zen gauza bat zen. Alderditik kanpo dago azkeneko 2 urtetan, eta jada ez adskrito bezala ero funtzionatzen zuen Muskizeko udaletxean, argi eta garbi ikuste zelako, behintzat, eta nazio batzarrak hartutako erabakiak ez zituela betetzen. Beraz, dibortzio hori ja iragarria zegoen, eta ja aspalditik bazetorren egosten. Riantxorena eta Muskizeko kasua aspaldian ikusitako gauza bat zen. Guzti honek eraguzetarako usteak eta iritziak aizatzeko ematen du noski, ez da, zer gertatzen ari den Euskal Alkartasunen barruan, edo sarritan ditzen izan duguna, ez da, zer gertatzen ari den Euskal Herria Bilduren barruan, eta zuk, behin bainoetan hemen esan diazu, lasa izun dela, harremanak Euskal Herria Bilduren barruan, EH Bilduren barruan, antolotuak zeudela, behar bezala ezarriak eta sailkatuak edo, eta derrotik Euskal Alkartasuna bezala lasa ikusten zenuela zure burua joko horretan, tablero horretan edo. Kontua da, momentu honetan tablero hori mugitzen hasia da?
Ez, nik argi ikusten duena da, zerrendak egitea orduan eta udal mailan zerrendak egitea orduan mugimendu batik ematen dira eta nik oraintxe esan ditudan irizpiden baitan pertsona desberdinekin eta ez hainbeste kolore ero alderdi politiko baten jatorri izateagatik ero arazoak ematen dira. Aldaketak ematen dira batzuk azkenean uste dutelako bere zikloa bukatuta daukatela, beste batzuk lau urteko konpromiso hartuta daukatelako eta beste batzuk horrelako gauzak gertatzen dialako. Ez horren beste Euskal Alkartasunako jatorri izateagatik ero ez. Egia da, eta nik uste dut hor azaldu behar dela, interes konkretu bat dagoela, konkretuki, eta, azte honetan ikusi dugu bertan EAJaren aldetik itxaso atutxak berak nola bota zuen, notiziaro berria gai horretan zentratuz, esan ez da, EAk izan dezaken ahultasuna, eta nik, atutxa anderari esango nioke eskertzen dio dela, EArekiko daukan preokupazio ero ardura, baina agian bere etxe barruan hartzen ari diren irregulartasun kasu guztien horien inguruan ardura gehiago esan barko lukela, zenetan nik usteet bai herritarrei askoz ere ardura kezka gehiago sortzen dira horrelako kasuak hartzen direnean, eta ez horren beste zerrendak osatzean pertsona batek errepikatzen duen ero ez. Bueno, hala ere, eta Euskal Alkartasuna albiste muguna izanik edo, era guztietako kinilak ere egin litezken noski, eta batzuek galdetzen dute Euskal Alkartasunak hauteskunde ostean Euskal Alkartasuna bezala Bizkaian bereziki etorkizunik baute duen, edo oinarria mugitzen ari ote zaio. Itxaso atutxak galdetzen zuen konkretuki Bizkaiko kasuan. Eta esate dizut, ez dezala kezkarik izan, eta argi daukagu EH Bilduren baitan Euskal Alkartasuna jokatzen duen papera eta etorkizuna jokatu behar duena. Eta ez Euskal Alkartasunan papera bezik eta alderdi bakoitza jokatu beharko duena, eta ze puntura arte nik uste ziklo politiko baten bukaera honetan, herritarrek beraiek nola jokatu behar duten nazio mailako, herri mailako eta eskualde mailako, lurralde mailako egitura eta politika guztietan. Gure autua ate guztiak irekitzea da, agian horrek ekarri beharko du, ez da, orain arte ezagutu dituen parametro edo irizpide politiko batzuk aldatu behar izatea, baina horretarako prestutasuna daukagu. Ez horren beste alderdi bakoitza bestearengan daukan influentzia gaiti, baizik eta uste dugulako alderdiek papel bat daukate jokatzeko, etorkizunean ere garrantzitsua, baina nik uste pertsona soilei, ero pertsona bakanei alderdietako karneta izan gabe, ere aukera bat zaiela parte hartzeko, ez horiek lanean, baizik eta erabakietan ere, eta etorkizunean nik uste apustu hori dela, beraz, esaten izuna, EAJak ez dezala kezkarik izan Euskal Alkartasuna ze paper jokatu behar duen, EAJak agian ardura gehiago, kezka gehiago izan beharko lukeen, zergaitik bere ereduaren baitan agertzen ari diren hainbeste irregulartasun, eta zergaitik auzitegitara bideratzen diren bat eta beste. Bere diote auzitegitara bideratu arren gero putxan geratzen direla gehienak ere, eta hor sartu daitezke beste eztabaida batean, baina nik alare argitu nahi nuke, eta ez atutxa anderea lasaitzeko, baizik Euskal Alkartasunako kideak lasaitzeko, Bizkaian orokorrean Euskal Alkartasunak jarraipidea izango du, oinarria sendo ikusten duzu? Zalantzarik gabe. Euskal Herria Bilduren baitan, iragarria dago honezkero datozen hilabetetan, nolabait berregituratze oso bat emateko bidea hasiko dela, hasi daitekeela, edo hasiko dela, ezta? Eta agian helburua izan litekeela, EH Bildu bera alderdi egituraz hornitzea eta antolatzea. Eztabaida luze izango da, dudarik gabe, pentsatzen dut, ez da egun batetik beste egingo den kontua, baina egingo baldin bada bideo hori, egingo den bideo horretan, behin berriro, eta behin galdetu nizun, baina behin berriro, alderdi desberdinek iraupiderik izango dute hor, alderdi bezala, edo azkenean egitura bakar batera jo beharko da, eta alderdi berri baten aurrean egongo gara. Ez, nik ikusmolde tradizionaletik haratago joko nuke. Egia da, Euskal Herrian ez dakagu ohiturarik edo kulturarik hauteskunde koalizioetatik haratago ezer gehiago, ez dugulako ezagutu. Eta badaude beste formula batzuk, nun uztartzen dute lankidetza egiteko modu nik uste harin bat, ez soilik koordinazio ere mutan, baizik eta lankidetza eta lan egiteko modu harinak, nun alderdi bakoitzak bere esparrua dauka eta bere eragina dauka, baina gero haratago goazena, eta da
guretzako balio erantzio ematen diona da, alderditetik haratago ere, pertsona bakanen, eta gizarte zibilaren ordezkaritza parte hartzeko aukera ere. Hori eremu tradizionalean, kultura tradizionalean ez dago, zen eta azkenean, pertsona independienteak bai hauten dira, ardura konkretu bat egiteko, baina irizpide politikoak eremu politikoetatik eta alderdi politikoetatik etortzen dira. Gu haratago joatea nahi dugu, eta egia da Euskal Herrian hori orain arte egin duenik ez dagoela, baina mundu mailan eremu desberdinetan egiten ari da, eta uste dugu hori egiteko ordua heldu dela Euskal Herrian ere. Beraz, ez da sorturen tsunamirik egongo Euskal Herria Bildu barruan? Ez da ikusten dugulako eremua askoz ere zabalagoa dela, jada zabalagoa da sortuk eskaintzen duena baino, eta iraganen ezker abertzaleak eskaintzen zuena baino, jada zabalagoa da, eta uste dugu are zabalagoa izan behar dela. Zatizu ze, politologo eta izpideetan, izpide esparrutan eta esaten baita ez da, sortuk nolabait daukan gehiengo naturalagatik edo berea ezarriko balu, naturaltasunez edo, gainerako koalizioko alderdiek, nolabait larri izango zenuketela alderdi bezala, agian salbatuko zinetela izen ezagunak, esan ezagun, Zuzer Horri edo beste izen ezagun batzuk, baina orokorrean bestela baseak hor nolabait galduak eratuko liratekela, tsunami hitza horretik erabili ditut, ez da nolabait galduak olatu handi horren barruan. Gertatzena da, nik uste dut hemen behintzat, orain dela 5 urte prozesu hau egiten hasi ginenean, hasierako bilkuretan, argi ikusten genuena zen, sensibilitate anitzeko proiektu bat izan barzela, eta jatorri desberdinak izanik ere, konpromiso, etorkizunako konpromiso batzutan oinarrituta. Eta sensibilitate anitzak dira beti ere eragilero alderdi politiko desberdinetatik etortzen dian pertsonak, baina uste du are anitzagoa izango dela alderdi politikoekin erlazio zuzena ez daukaten pertsonak hurbiltzeko gaitasuna badaukagu. Eta zalantzarik gabe zenbat eta pertsona desberdina gehiago hurbildu, proiektu konkretu baten barruan eta irizpide nagusi batzun barruan, edo marra horri batzun barruan, argi dagoena da, eragile politiko bakoitzak bere proiektua bertan ikusiko du, baina beste batzun askona ere, beste eragile politikona ere, eta beste pertsonena ere. Eta nik uste dut hori da Euskal Herriak orain eskatzen duena. Atzo beste eremu batera joaz, atzo Valentin Lasarte kaleratu zen, kaleratzen ikusi genuen, Zallako gartzelatik irten, eta guzti horrek eraskotako reakzioak sortu ditu. Niri bada bat interesatzen zaidana, eta da, 19 urte pasata gero kaleratu dela, nolabait batzuk dioten bezala, merke atera zaiola horren beste jende hil izana, baina aldi beran, eta beste ikuspegi batetik, hor badago Langaritz bidea, eta Langaritz bidearen barruan gizon honek egin duen bidea edo. Hortik badago irakatsirik edo hartu beharrik EPP-kako presoek beren egoera arintzeko edo zamak nolabait beste eremu batera ekartzeko. Nik errespetu osoz pertsona bakoitzak azkenean bere unean autu bat egin zuten, nik konpartitzen ez dudana, baina zentzu eta egin beharreko ibilbideren baitan errespetu osoz bakoitzak hartu ditzaken erabakien aurrean. Langaritz bideak niretzat izan duen arrazotako bat izan da, une konkretu batzuetan, Espainiako gobernuen edo gobernu desberdinen politika bermatzeko eskusa bezala erabila. Gero ikusi dugu beste batzuk hori ere ez dutela onartu eta erraztasunak eman beharrean hor ere traba jarri dituztela. Baina hortik aurrera nik uste dut bai demostratzen dena da Espainiako Justizia Ministroak egindako adierazpenen ondorioz, batzuentzat 18-19 urte kartzelan egotea ez dela nahiko, batzuek ere plantatzen zuten 25 urte izan dara nahiko etziala izango, eta nik uste dut hor gauza batzutareko beste aldera behitzen duten bezala, beste gauzatarako politikoki ere horrela interesatzen zailako behin eta berrez ateatzen nahi dute. Euskal Herriko gatazka violentoren edo violentzia gatazkaren
mundu guzti hori ero askotan arrazoi bezala hartu da beraien politika konkretuak bideratzeko. Ikusten ari gara nola etak mahai gainean jarri duenean berak bere ibilbidea bukatzeko asmoa daukala, eta inkluso etak bertan bera etak armak desusteko armoa, entregatzeko asmoa duela esaten duenean, nolatan mailaren beste aldean ez dugu inor aurkitzen, eta are gehiago ikusten duguna da beti ere iraganeko irudiei eta iraganeko arrazonamenduei behitzen dietela, argi daukatelako etorkizunean etorriko den egoera berri horretan bereiek ez daukatela inongo joko politiko egiteko aukerarik. Beraz, argi daukagu biolentziaren mailan, eta biolentziarekin erlazionatutako, gatazka politikoarekin erlazionatutako biolentziarekin dagoen espetxe politikarekin, bereien helburua ez dela horrenbeste justizia egitea, bereien helburua ez dela horrenbeste presoak bereien prozesua egitea, baizik eta alden heinean bengantza politika bat esartzea, eta presoiek ere ahal bada, 18 urte egin beharrean 25 egiten dituzte hobe, ero 40 egiten dituzte hobe, edo eta bukaeraino bizitza osorako espetxeak egiten dituzte hobe. Uste dugu hor politika definitu bat dagoela, ero interes konkretu bat dagoela, eta da beste garai batera ez pasatzea, eta bengantza garailen eta irabazleen eskenategi batera joatea. Atzo, Rafael Catala ministroaren hitzak deigarriak baziren, eta nolabait bizitza osorako gartzelaldi berraztergarri horren aldeko apustua eta autua argi eta garbi egin zuen oski, ezta? Eta gauzak ez direla aurreratzen horrela izango, garbi esan zuen, beraz badago hor autu garbi bat, zakit hauteskunde ostean itxaron beharko dugun gauzoiek beste modatera aldatzea. Atzo bertan Idoia Mendiak zioen Madrilgo gobernutik presoen eta oroar bake bidearen kudaketa guztia inteligentziaz egin beharreko kontua litzakela esaten zigun, eta ezakit, inteligentzia hori ikusteko itxaropenik badukazun. Gertatzen da, inteligentziarena batzutan zalantzan jartzen dena, nik uste inteligentzia baino gehiago helburu politikoak eta zeintzu diren jakin behar dela batzuek dauzkagun helburua gai horretan da, benetan elkarbizitza bat elkarbizitza bat errealitate izan dadin lan egitea, ahazturari gabe, baina argi daukaguna da gatazka honek biolentzian bitarte sortu dituen eragin guztiak horiek mahai gainean jarri behar diala danak, eta nik uste errealitate tratatu behar diala, eta ez rasero desberdinak batzuk eta beste batzuk, gaur bertan ikusten genuen nola epaileek ez dakitzeko gogatzen orain ze izan zen, galen baitan zegoen beste krimen bat ere bertan bere utziko dela. Gartzia Goinaren artxibaketa edo izan daiteke. Eta horrelako badaude, kopuruan batzuk alde batetik beste batzuk baino gehiago diala, baina nik uste dut justizian hitz egiten aurrera, justizia denei plantatu bat zaiela, eta egia eta biktima guzti zor zaiela baita. Beraz, nik uste dut inteligentzia baino gehiago helburu politiko konkretu bat egin da, hau da, prozesua usteldu ondorioen etapa honetan, eta haratago joatea, hau da, guretzat, behintzat, nik argi ikusten nuen Aieteko konferentziak berak bide horri batero markatzen zuen, eta bide horren baitan bukaeran jada planteatzen zen horrelako gatazkak batzutan ero askotan oinarri politikoak esate dituztela, eta oinarri horien baitan agian komenigarria litzatekeela hitz egitea besterik ez, eta ez zaie interesatzen horretara eramatea, beraz ondorioen etapa honetan usteltzean nahi dute prozesua. Inteligentzia gehiago gutxi hau, helburuen arabera, helburua bada, ez da, ikuspuntu politiko batetik orain usteltzea horrek euskal gizartean bere efektu negatiboa izan arren, guretzako inteligentzia izan daiteke, baina bairein helburu politikoak betetzen dira. Guretzat beste aldatetik jokatu behar da, eta ez horren beste Madrilen une batetan edo beste batetan izan dezakeen interesen arabera. Eta Euskal Herrian, bake ponentzia legebiltzarrean gelditua dago,
Euskal Herria Bilduren aldetik bazegoen horko promesu bat zoro etikoaren nolaiteko berridazketa edo berregituraketa bat egitekoa edo, ez dakit, oraingoz ez dugu horren berririk izan, ez dakit aurkeztu den ala ez bake ponentzia, baina ez dugu horren berririk publikorik izan behintzat. Eta gero, badagoalako eskari bat, Jaurlaritzaren aldetik, nolabait mugimenduak egin arazteko presoen munduari eta ezker abertzalari oro har. Ez dakit, alde hortatik badago, zerbait mugitu beharrik, edo zerbait gehiago egin beharrik gure artean, nahiz eta Madrilgo gobernuak gaur egun ez mugitu? Nik uste dut, hori izan beharko litzatekeela helburua eta bake ponentzia geldi dago. Bake ponentzia geldi dago, baina benetan uste dut bake ponentzia aurrera emateko borondatea izan beharko genuke aurrera ematea nahi badugu. Hau da, guk argi daukagu, hor egotea nahi dugula, hasieratik egon ginen, ponentzia hori sortu zenean, markatu zian irizpidero batzuk horrekin ez geuden ados, baina hala ere argi geneukan ponentziak bere ibilbidean lan bat egiteko gaitasuna izan lezakela, eta orduan bertan sartu ginen, ikusi genuen aurreko legealdian adostutako irizpide horiek sinatutako alderdi batzuk hasieratik esan zutela alderdi populararekin ari naiz ez ziela sartuko lantalde horretara eta alderdi sozialistak bilera baten egon eta erabaki zuen joatea. EAJak orduan erabaki zuen ez dagoela ibilbiderik lantalde horrek eta izoztua dauka izozgailuan. Guk uste dugu badaukala aukerarik. Zalantzarik gabe lantalde horrek izango balu eragile politiko guztien partaidetza hobe izango litzateke. Baina uste PPk blokeatzea, azkenean PPk erabakitzen duen sartzea, alderdi sozialistari bertigo handia sartzen zaio, eta alderdi sozialista orduan erabakitzen du ateatzea. Ez horren beste hemen izan dezakeen eraginaitik, baizik eta Madrilen izan dezakeen eraginaitik, eta EAJri bilurra ematen dio prozesu horretan gurekin adostasunetara altzea, ez badago beste norbait, eta konkretuki ez badago alderdi sozialista beraz, egin beharko genuke, baina egin beharko genuke zintzotasunez, eta ez horren beste pentsatuz, nik hau egiten badut, nola ikusiko duarek bestearekin ez banago. Batzutan ikuste ditugu bahituta bezala